txapela degu helburu, hauen kontra buruz buru, pasako gera seguru. Seikatu, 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 ieu! Iparragirre alegiara, Andrea bilatu asmoz, Argentinara Angela eraman ta 8 ume apropos. Abandonatu zituen denak diruak beretzat jasoz, eta gaurkoan alegiarrok mendeku hartzera gatoz. Ikerketa bat egina degu, auzoz auzoz herriz herri, galdetu dieu Igarzabali eta Zegaman Ikerri. Ta erantzun dute beraiek ere, ala dutela igerri. Hauek ibazi baldin bazuten, gaizki daola Goierri. Urretxu ta Zumarraga, Goierri ez da ondo talde honena hau bada. Goierri ez da ondo talde honena hau bada. Antxokimikaria ala omen degula, 3 atomoz osatuz euren molekula. Saiatu arren ez du topatu sekula, boskatu garaitzeko behar den formula. Antxonen aurkezpena egiten gabiltzta, Tioteronen semeak eman digu pista. Bertsolari kimiko, dantzari artista, denetik egiten du, denetik erdizka. Urretxu ta Zumarraga, Goierri ez da ondo talde honena hau bada. Goierri ez da ondo talde honena hau bada. Euskal filologia manexen gustuko, ta bertxotan hasi zen Gasteiz da lekuko. Baino kutsik baditu horren beste truko, ahaztu egin zitzaiola ikasi orduko. Ala egin zidaten lagunek abisu, agurra gitarrakin kantatuko dizu. Poeta romantiko mezuek ze pixu, sentitzen omen zaigu hau Gorka Urbizu. Urretxu ta Zumarraga, Goierri ez da ondo talde honena hau bada. Goierri ez da ondo talde honena hau bada. Mikel Iturriotz da, tipo kompletoa, baino badu garaie entenditzekoa. Nola irabaziko du herriartekoa, ez badu irabazten bere etxekoa. Urretxuko profeta, pentsalari buru, bere ideia fresko eta bere mundu. Egurre ematea deunez helburu, gaurko Iturriotz hau berotuko du. Urretxu ta Zumarraga, Goierri ez da ondo talde honena hau bada. Goierri
ez da ondo talde honen hau bada. Zenbat gera, lau, sei, hiru, boskatu. Zenbat gera, lau, sei, hiru, boskatu. Zer egin dugu, Prestatu, zer egiten dugu, jostatu, zer egingo dugu, sailkatu, zer egingo dugu, sailkatu. Egoirizen bat estima, elkartearen biktima, kendu digute arima, baino doinuta errima, gaurkoan Iker da Hiroshima. Zenbat gera, lau, sei, hiru, boskatu. Zenbat gera, lau, sei, hiru, boskatu. Zer egin dugu, Prestatu, zer egiten dugu, jostatu, zer egingo dugu, sailkatu, zer egingo dugu, sailkatu. Azken izpiekin batera, txindokin gurura, ziutatetik antzokira, dakarguin kultura. Kostaren azkenean, Zaldibira heldu da, Zumara urretxuko talde bat, eta kobertura. Jupiter pasadeu etortzen, aigina laonaka. Osin berdek pixangatik kolore berdea dauka. Modu hontan ipintzen da Zaldibin izen marka. Bat pentsatu zazuen nondik datorren arkaka. Goierri da gure Espainia, ta guzuen kaos. Atzo Urola bihar Goierri, biak batera gaurkoz. Ta beraz Schrödingerren Goierritar komplejoz, maite ez gaitun eskualde bat defendatzera gatoz. Elkarteak sagerako gau, dizue azkenean. Egainan sagera tapau, nahi ditu azken finean. Kalbo hau! Turkiara joan beharrean, bera hegazkinean. Neke
zen peluka bat akolorenean. Gaur musikaren forman datoz gure labankadak. Gerra bizi duen gixan maite dugun Irlandak. Zer banatzen ote ditu zaldibin seme alabak. Despistaturen bat balego, ordoa pista bat. Musikaz lagunduta gatoz, gaur honuntzakaren. Hau ez baita puntua, garrantzik kendu gabe. Ta beraz gerra oihu bat egiteko pres gaude, bertso molde zurrunenen kontra, umorearen alde. Go on home, alegriarrak go on home. Egia esan ez dakigu non dagon. Galdetu ezkero, nun dalegi edo. Erantzuten deu hortik Tolosa ondon. Talegi zer dugu esateko, earra da trenetik ikusteko. Rokodramoa dute, txukunan ikuste, haien harrikada gestionatzeko. Intxurrek kirol taldek harritzen nau, kirol denetan dien nahiko matau. Dio esaera horrek, urrutiko intxurrek, 14 baina gerturatuta 4. Mekauen, Alegriarrak mekauen, gira gazte jator guapo ta lerden, ta lerden, ta lerden. Irudite hola, pelotan hartola. favorito baina beti bigarren. Alerio beda mapatik kendu, ez edertasunta ez luzimendu. Zer daba gaur arte, pirradar nazkante, alegia trabasoi egiten du. Boskatu, inork ez du bozkatu, tigrek txindokin ta zuek seikatu. Boskaturin bozka, guk nahiago bozka, ta baimena ordez barkamena eskatu. Egoitaldea utzita bakia,
Kartu jantzai zeukalako tokian, oroitu dadian, jundanak Sevilla. Badakizuen galtzen du aurkia. Hiri arte da suplente zeluxu, zaldi biri aur bat eman diozu. Berdintasun planak, banau zaintza lanak, saroik umea eta gu hirurokzu. Haundi usteko, undira zenbait, analfabeto, milioidun hoiek ikusteko, 100 autobus doaz kompleto biharkoan jokun dagota, generalisimoan kopa, naiz eta zaila, tan sinisteko, jaio gea maika ikusteko, hauxe dugu gure fanzona, bertsoa da kirol sanona, ta aurkitik altxauko deu biharkoan zaida ona. Baldin kotxek haze estresa, semaforo bat zuten jueza, norbaitek zeukan kentzeko presa, tartu zuen rotaflexa, daude hainbat testimonio, ikusi zutela prontxio, eta ordutik bere ardiak, dira gorri berde eta horiak. Ez gera ira, gera iru, baina irlandesak irudigu, ta saiotara musika eta festa guk dakarkigu. Zaldibianak, alkakusoak, talegianak, sintxarriak, emizaneran dagon baserriko, astoak ditu hoiek biak, bidegorik ez aldibira, baina jeka eze ondo iritsi da, moitzen gaitu ira bazinaiak, Bai saioa eta bai etxaiak, hauxe dugu gure fanzona, bertsoa da kirol sanona, aurkitik altxauko deu biharkoan zaidagona. Ez gera ira, gera iru, baina irlandesak dirudigu, ta saiontara musika eta festa guk dakarkigu. Ez gera ira, gera iru, baina irlandesak dirudigu, ta saiontara musika eta festa guk dakarkigu. Arratsaldeon hasi gaitezen, manes nola edo ala. Intxurre dugu kirol taldea, horia gure kresala. Benetan esaten dizut, sentitzen dedan bezala. Urretxu eta zumarraz gain, mundua existitzen dala. Existentzia ez dago zertan,
Maiakatzeko izan traba, gure herritan soberan dugu, musika eta algara. Zuenean ere egon daiteke nik ez dakit behar bada. Mundua bada guretik kanpo, baina gurea hobea da. Urretxun alden politek die, Beasain eta Ordizi. Azken urtetan hemen bizi naiz, ta ze antsietate krisi. Ni beste gauza denen gainetik, alegitarra lehen bizi. Nere herrian bezala inunez, baino gaizki ez naiz bizi. Maitasun hori Iker maitea, agian ez da egia. Bestela zeba etorri zinen, bizitzera Zaldibia. Alegin ere fama ona ez dezu, obeintzatez onegia. Zu junta gero deitu zioten, herriari alegria. Ni alegrea nauzu berezta, torizazu irribarra. Manis badakit bertso horretan, etzen nula asmo txarra. 40 urte paseak dauzkat, oraindik badet indarra. Zaldibia naiz aleikoa, alegin Zaldibiarra. Egia da bai, orain da Iker, egia aitortzeko unea. Konplejua daukat gure herria, zuenan alden da xumea. Haze gozada Zaldibin edo alegin izan umea. Arnaz gune honen gatik aldauko nuke gure aznar gunea. Lehen aurrean aipatu dira, Osin Berde eta Jupiter. Zaldibiriume polit bat eman, ta pozik bizi da Iker. Baina Antxonek zerbait esan du, ta ez dut ulertu ezer. Eta ez dakit zu baldakizun, zein ote zan Schrödinger. Gure herriko alkatea da, hor dabil umore sanoz. Egin ta ez egin, ez egin ta egin, beti itxura egin asmoz. Librean ere nahikoa egin dugu, esango nuke apropos. Lasai publiko bertso hobeak, oraindikan aurrera dato.
Libreko ariketa entzun da, lehen notizioa 10 txikian osatuko duten bertsolariek, eta datozela horretarako Urretxuko Mikel eta Alegiko Iker Arandia. Hauxe da, 3 bertso 10 txikian botatzeko gaia. Mikel eta Iker, lagunak zarete. Biok halakorik espero gabe, psikologoaren itxarongetan topo egin duzue. Denboratan etxe bat erosteko xedez, bikote bat nahi nuke beste askoren legez, eta psikologora ala nator berez, 30 urtekin gauza ez daukat errez, lagunek dena dute eta nik ez errez, lagunek dena dute eta nik ez errez. Bikotek egin zidan etxetikan bultza, han zabaldu zitzaidan Pandoraren kutxa, ezin baitet bilatu bizitzaren funtsa, horregatik eskatu nuen nik laguntza, ta beti ikusten dut botila erdi hutsa, ta beti ikusten dut botila erdi hutsa. Nire ala ikusteko daukat bajoera, ta naiz bat epaitzeko aski den norbera, psikologoak lagundu lezake sobera, baina igual ulertzea laguna hobeda, hemen irtetzekotan gu irtengo gera, hemen irtetzekotan gu irtengo gera. Eske maitasuna da askotan itxua, naizta hartzen diogun perfektu kutsua, oraingoz galdua det bizitzan pultsua, tatzen utzi nahi bada ezinen putzua, laguntza eskatzea da lehenengo pausua, laguntza eskatzea da lehenengo pausua. Barruan sortzen digu neke eta gastu, maiz erantzun txar batek egunak akaztu, arazoek azala nei didate laztu, arrazoia dezuta etzaitela nastu, ez gaudela bakarrik
ez dezagun ahaztu, ez gaudela bakarrik, ez dezagun ahaztu. Naizta izaten degun, biden nahiko etxai, pasatzen ditugunak horren beste garai, sarritan pentsatuaz dena ez dela jai, baino gu hemen gaude eta egon lasai, jendea irtetzen da eta gu ere bai. Jendea irtetzen da eta gu ere bai. Segidan, oinak emanda osatu beharko dituzte bertsoak bertsolariek. 12 oin emango dizkiet ariketa hau egingo duten bertsolari bakoitzari, 4 oineko 3 bloke, eta nahi duten hurrenkeran 8ko txikian 3 bertso osatu beharko dituzte. Ariketa erresago ulertuko da bertsolarik entzun da, eta etorri favorez boskatu taldeko eneko. Hauek dira, nahi duzun hurrenkeran, 8ko txikian 3 bertso osatzeko oinak. Sekula, dugula, mardula eta formula. Etena, zena, onena eta estena. Eta festivala, kulturala, bezala eta azala. Euskal Herrian maiz ikusi da, atzerritar festivala, kanpoko hizkuntza, kanpo nortasun, ta ekintza kulturala, alde hortatik nahiko laztua, ezote dugu azala, erronka asko dira oraindik, garai batean bezala. Esan bezala nahiko antzeko, gaurkoa ta lehen zena. Guk nahi adina ez da aldatu, euskal kulturan eszena, baina gur gerora ez izateko, nortasun honek etena, aldela behintzat eman dezagun, barruan dugun onena, modu hortara ezin delako. Borroka galdu sekula, helburua da nahiko garbia, helburua da mardula, guztiek jakin etorkizuna, gure eskutan dugula, denok batzea delako berez, garaipenaren formula. Eta boskatu taldekoena entzun da, altxa urretxeko Antxon. Antxon,
Haue dira nahi duzun urrenkeran 8ko txikian 3 bertso osatzeko zure oinak. Jira, dira, guztira eta distira. Egoera, aurrera, sentibera eta jokaera. Eta atea, esatea, borondatea eta bakea. Penagarri dabil gaur, ai munduko jira. Gerra hotsa zabaldu da ludi guztira. Itxutzailea naiz den zeruko distira. Izarrak dirudite, baina bombak dira. Meloni edota Trump zeinen sentibera. Antzerki hutsa degu euren jokaera. Baldin aldatzekotan egungo egoera. Haien kontra egindan goazen aurrera. Inork lortuko badu zeruko atea. Bat dugu egitea, bestea esatea. Berez ez da helduko inora bakea. Geuk behartu behar dugu gaur borondatea. Geuk behartu behar dugu gaur borondatea. Bigarren ofizioa 8ko txikian osatu behartu dute eta horretarako datozela boskatu taldeko Iker Arandia eta Urretxuko Manes. Zuen gaia hau da. Manes eta Iker bikotea zarete. Etxe ondoko zelaitxoan oilo batzuk jarri dituzue. Zu Manes txoratzen zaude. Iker, zuk uste duzu Manesek oiloei zuri baino kasu gehiago egiten diela. Iker hasita. Oioak hor dabiltza, gustora belazen, ta artean oiar bat, gustura kantatzen. Pentsatzen dut ja igual, enauzu maitatzen, ze joneri arrautzi, ez diazu ikutzen, ze joneri arrautzi, ez diazu ikutzen. Topau nun bikotea, nik astazakila, egia esan oean ez da hain abila, baina baldin bazabiltz, zu saltxeo bila, zurekin egingo dizut nik tortilla, zurekin egingo dizut nik
tortilla. Ara jarri zerazu, hemen parez pare eta bota didazu, earraxua be, baino gerauko zea tortillarik gabe, zen ere arrautz hauek egosita daude, zen ere arrautz hauek egosita daude. Igual kaltzontzilloak aldau behar dituzu, izardik hankartean eiteu enbarazu. Zurekin ez dau lastan ez keinu ez musu, nei gehiago gustatzeko luma falta zaizu. Nei gehiago gustatzeko luma falta zaizu. Esan dezunarekin atera malkoa, luma falta omen zait, ergel alakoa. Lehen hemen bagendun ganadu nahikoa, hau ja bihurtu zaigu zoologikoa, hau ja bihurtu zaigu zoologikoa. Kabarzeno eindaigun hasi eta buka, gure arazoa daukat, jada kokatuta, tamainoak ebadu nola bere kulpa, Amazonetik eskau behar dut ostruka, Amazonetik eskau behar dut ostruka. Segidan 8 handin aituko dira bertsolarik eta horretako Antxa, Boskatu taldeko Eneko eta Urretxuko Mikel. Herriarteko bertso txapelketako talde banatako gaitjartzaileak zarete. Eta zuen taldeek elkarrekin edo elkarren aurka saioa izango dutela eta gaiak elkarrekin jartzea egokitu zaizue. Zuk, Mikel, gaiak adimen artifizial bidez erabakitzea proposatu duzu. Zuk, Eneko, berriz, ez duzu halakorik erabili nahi. Ni leire naizta, fedea badet, peio zure talentuan, baina ideia berri bat eukidet lehenengo momentuan. Igual adimen artifiziala hartu dezagun kontuan, bestela baietzaiek bukatu oiota ostrukez kantua. Modernitate puntu hortara, oraindik enaiz iritsi, ni altzoarra tradizionala, esango dizut lehenbixi, txalgepetea erabiliaz, ostrukekin bixi, hoi egokia ote den leire, galdezaiogun Felixi. Idolo gisa Felix ipintzen,
ez gera hasi behar gu, erabakiak guk geuk hartzeko, nahikoa kordel dakargu. Beraz adimen artifiziala egin bedi gure kargu, nere ustetan euskal munduak haize freskoa behar du. Zure ustetan esan diguzu Jesu Kristoren egia, baina erdia gezurra gendun antzeko beste erdia. Bertso saioan proposamena guk erabiliaz ia, ni komentzitzen hasitan nengon, komentzitzen ia. Beti ia gabiltza peio, Jesus hauxe dugu marka, adimenaren kontua entzun, ta jarri zera dardarka. Iker Iriartek gai jartzaietzan, nahiko esperientzi badauka, baina ezin gaiak ari erakutsi, orain bertsolari data. Iker Iriartek zenbat talentu, ze humore eta ironi, txalt gepetea gero dipsitka, ta azkenean Gemini. Altzon udaran festa garaian, horren beste zeremoni, jakin ezazu Manuel Olanon, ordezkoa naizela ni. Jarraian puntu erantzunak izango ditugu, eta etorri favorez bozkatu taldeko Iker Arandia. Udaberriarekin gerra lehertu da, eta asko dauzkagu horrekin gustura. Orain dena zalantza, ezpaia eta duda, eta horrekin gatoz gaurkoan kantura. erregai prezioak azkar igo dira, eta isilik pagau behar dira. Mundua egin baita besten neurrira, eta gu hemen gaude azpitik begira. eta azkena, bizitza ala ere aurrera kadoa,
naiz eta ilundu den lehenengo planoa. Aurrera beiratzea da nere asmoa, eta nere bidea egitera noa. Eta horiek entzun da Urretxuko Antjonen txanda izango da jarraian. Zerbitzu falta dago herri txikietan. Zaldibian dabiltzan kontu horietan, medikua tartekan, ez baitago bertan, zegin behar da gaixo jarri direnetan. Baserriak utxikta, hiriak beteta. Eta etxe bizitzek urruti oreka, nahi zartu nezaken kejatzeko eta neroni ere irira joaten naiz tarteka. Eta Antjonentzat azkena, herri txikien alde zer egin daiteke. Ekintzetara ekarri makina bat nekeen, ta hitz faltsuei kendu igual hainbat epen, neu ere Zaldibira etorri naiteke. Puntu erantzunen osten koplaka arituko dira bertsolariak gaiarekin eta horretarako etorri Manes eta Iker Iriarte. Hau da launa kopla botatzeko zuen gaia. Manes eta Iker, herritarrak zarete. Herriko antzokian, geroz eta jende gutxiago elkartzen dela eta egoerari buelta bat emateko asmoz, ideiak proposatzeko elkartu zarete. Launa kopla Iker hasita. Manes eta Iker herritarrak dira. Herriko antzokian, geroz eta jende gutxiago elkartzen dela eta egoerari buelta bat emateko asmoz, ideiak proposatzeko elkartu dira. Launa kopla Iker hasita. Azken aldian guk antzokia bete izan degun nekez. Nahi dezunari deitu zaiozu bertsolariei behintzatez. Nahi dezunari deitu zaiozu bertsolariei behintzatez. Gaurkon bertsoz bete deguta, ailagunik erbegira. Bertsolariak entzuten dira, bakarrik txarrak badira. Bertsolariak entzuten dira, bakarrik txarrak badira.
Hurbiltzekotan herri guztiko, zarrak, gazteak, umeak, esan didate onak direla Tioteronen semeak. Esan didate onak direla Tioteronen semeak. Bai eiten dute hainbeste dantza, txilipurdita algara. Baina egia esatekotan Tioteron hobea da. Baina egia esatekotan Tioteron hobea da. Orain aldatu egin nahi nuke, aldatu nahi dut erabat. Esperientzia badaukazuta GKS-ren bilera bat. Esperientzia badaukazuta GKS-ren bilera bat. Naiz GKS Gipuzko osoan, ez da bilen aina parte. Zaldibia berez ez dia jauko, bide gorria bukau arte. Zaldibia berez ez dia jauko, bide gorria bukau arte. Bide gorria ez bukatu, naiz badaukaten asmoa. Bertan anarik jotze omen du, aio alegira noa. Bertan anarik jotze omen du, aio alegira noa. Joba anari nei gustatzen zait, tazkena hemen gainera. Ikusen nuen, guapo egontzan, banoa zurekin batera. Ikusi nuen, guapo egontzan, banoa zurekin batera. Ofizioka aditu osten bakarka kantauko dute bertsolariek eta datorrela boskatu taldeko Eneko. Eneko, hau da gehienez 5 puntuko neurrian 3 bertso botatzeko gaia. Gurasoa zara. Haur nerabeak hala esan dizu. Aita, ez nauzu ulertzen. Gurasoa da Iker. Haur nerabeak hala esan dio. Aita, ez nauzu ulertzen. Lagun artean, parkean lasai, zein erdal kantak kantatzen, denak zuzendu zorri biltzen naiz, beti umearen atzen. Egin dituen akats guztiak, zenbatzen eta sendatzen, gaurko honetan ala jarri zait, neri barren dena lertzen, seme maiteak esandakoan, aita enauzu ulertzen, aita enauzu ulertzen. Nik esan diot
lasai gaitezen, ta jarri arreta aizu, biziontako zure bidean, ni naizenez zure maixu, noski lagundu egin nahi dizut, ta ez egin enbarazu, egunen baten zu ere aita, izatean pausuz pausu, nik zu ez zaitut ulertzen baina, zuk ni ulertuko nauzu, zuk ni ulertuko nauzu. Semeak aita izaten baitu, jakinduriaren zubi, esandakoak esanda gero, enaiz ipiniko guri, azken mezu bat esango dizut, hankak dardarka urduri, gibela ezin egonean ta, bi begiak guri guri, mundu honetan seme honena, opa dizudala zuri, opa dizudala zuri. Eta alegikona entzun da, etorri mesedez, Mikel. Eta Mikel, hau da zuri egokitu zaizun gaia gehienez 5 puntuko neurrian 3 bertso osatzeko. Langabea zara. Gaur ere lan elkarrizketa baten ostean mezu bera jaso duzu. Ez zara bilatzen duguna. Langabea da Mikel. Gaur ere lan elkarrizketa baten ostean mezu bera jaso du. Ez zara bilatzen duguna. Langabezia bilakatu zait, azken urteetan drama, ez baita ona lanpostuekin, izan dedan harremana, ta naiz ta lana egitea den, aspalditik dedan plana, etzera Mikel nahi dugun hori, ondo segi musu bana, eta naiz eta lan egitea, hori daen daukadan plana, egun gazteok lana topatzen, bakarrik daukagu lana.
Elkarrizketak prestatu ditut, erakutsi dut ganora, goierri erdia igaro ez dut pa, orain bera, orain gora. Berriro ere ez entzun da, nola egongo naiz gustora. Hau jaso dedan 12. Ezezkoa izango da. Berriro ere ez entzun da, nola egongo naiz gustora. Iruditzen zait galtzen ari naiz, berezkoa dudan denbora. Eta nik ere gaur erdi utxik ikus nezake botila. Azken aldian jaso baititut, segidan ezezko pila. Desio detez nadin kezkatu, presente egon nadia. Azken bolada naiz eta ez den, izan oso borobila. Desio detez nadin kezkatu, presente egon nadia. Ez dakit nondik etor liteken, mirariren baten bila. Oraingoan talde bereko kide denak altxatuko dira eta horietako batek atzeko beste biei kantatuko die. Eta atzeko biek erantzun egingo die. Lehenengo taldea kantun boskatu taldea izango da eta hau da zuen gaia. Iker, zirkuko lantaldea handitu nahi duzula eta casting baterako deialdia egin duzu. 2 pertsona soilik aurkeztu dira. Eneko eta Iker. Castinga egin ostean, esaiguzu, ea balio duten zirkurako eta hala bada zertan jarriko duzun hauetako bakoitza. Atzekoek erantzun, ea ados zaudeten edo zer nahiago zenuketen edo. Zirko handi bat iriki nuen, mugitu bai ninon kausak, bertako lanak ondoren beti, ez dira izaten errazak. Ai, Iker Arandia da artista handia, honek dakizkien gauzak, marabaretan erabiltzeko sobran dauzkazu arrautzak. Marabaretan erabiltzeko sobran dauzkazu arrautzak. Malabarista izate hori, berez ez egon planean, eta nien naiz ondo ibiliko noski alako lanean. Beraz arrautzak utzi, gustatzen zaizkit gutxi, ausardia det senean. Eta hobeto mola ninteke, 3
eta hobeto molda ninteke, hiru lehoiren aurrean. Ta pailazo bat ere behar dut, nik karpa ontatik gertu, tipo rubio bat hor azaldu zait, hartu nahi diot mendeku. Hemen dago eneko eta dagoeneko, holtza gainean agertu, aigizajoa semeak eta biok ez dugu lertu. Aigizajoa semeak eta biok ez dugu lertu. Alde batera utzi pailason, pintura rinbela laka, ulerrezazun zuta semeak, emango dizuet lapa. Kaixo Iker Galartza, izan ninteke hartza, lehoi putre edo lapa. Nik baldintza bat bakarrik daukat, 4.000 euroko soldata. Nik baldintza bat bakarrik daukat, 4.000 euroko soldata. Bigarren taldea kantun Urretxu Zumarrakoa izango da. Antton, fisioterapeuta zara. Aspaldian minari buelta eman ezin da dabiltzala eta Manes eta Mikel azaldu zaizkizu kontsultara. Konta iguzu ze arazo duen bakoitzak eta atzekoek erantzun ea hobekuntzarik antzeman duten ala zer. Edo nolako klienteekin negozioa mantendu, behar dut baina persona hauek baote dira sostengu. Gure flauta jolea, hipokondrizalea, ez da noski bertan zendu. Behatz txikia nekatu zaio eta negar egiten du. Behatz txikia nekatu zaio eta negar egiten du. Behatz txikia konpondu nahian, kontsulta ontara nentorren, zuk eskumutur ta eskuekin, baitaukazu aski sormen. Panorama gaurkoa, gaizki metakarpoa, jarri zentzu eta orden. Baina jakizu korputz osotik burua daukat okerren. Baina jakizu gorputz osotik burua daukat okerren. Manesek guapon klaseetara egin zuen viajea, jantzita ere dotorea da, baina
baina kendu du trajea, eta Antjonen lumak nolako erresumak tentazioan ajea. Izterrean zan ta ipurdian eman diot masajea. Izterrean zan ta ipurdian eman diot masajea. Beste gauzarik ezin espero, beste gauzarik ezin espero, olakotan Antjonekin. Behatza behintzat ez dit sartuta konformatuko naiz, fin. Eskaini dit bi aldiz, baina zer da final feliz, trapezioan neukan min. Igual sortea probau behar dut Ikerren zirkuarekin. Igual sortea probau behar dut Ikerren zirkuarekin. Eta ariketa puntuagarriekin bukatzeko, taldekideak elkarrekin puntutan ariko dira 9 bertso osatu arte. Etor gaitezela, bozkatu taldekoak, favorez. Hau da puntuka 9 bertso osatzeko zuen gaia. Ilargian bizi zareten 3 estralurtar zarete. Artemis B misioko espaziontzia eta astronautei begira ari zarete. Ilargian bizi diren 3 estralurtar dira Iker Iriarte, Iker Arandia eta Eneko. Artemis B misioko espaziontzia eta astronautei begira ari dira. Lehenengo iritsi zen Errusiko laika. Ta gero beste asko berari jarraikan. Oso dotorea zen, behar dugu aipa. Honen antzekoa zen Apoloa maika. Ni harrituenago guztiei begira. Espaziontzi hori hurbiltzen ari da. Jada eman diote ilargiai bira. Lurtar hauek gertutik itxusiak dira. Ez egia esanez nahiko kategori. Ilargia izan bedi horien hilobi. Eguzkia ote da hor dagoen hori. Etorri zan badira, ez da biltza ongi. Ilargia ez dugu beraien hotela. Neregatik lehenbailen joan daitezela. Etorrita aldegin eiten dute bela. Segitun txikituko gaituzte bestela.
Argazkiak ateraz munduari adi. Kapsula barrun dabiltz hor hiru kantari. Donald Trump omen dugu hoien agintari. Lurra borobila da esan Silveirari. Egia esan bada horretan aukera. Azaldu dezatela hemengo esfera. Goazen bazu goraintxe martera. Ipini nahiko dute beraien bandera. Bandera jarri eta nolako oreka. Batek bokadilloai jarri dio arreta. Beste behin ere gara beraientzat meta. Lurra borobil bada zergatik planeta. Lurra borobila da gainera dezente. Espektatiba hundirik behintzat ezin bete. Ez gaitzatela jarri gringo hauek tente. Galdetu ezagutzen ote duten ete. Ez da azaltzen diren lehenengo aldia. Auk ikustea ez da guretzat saria. Hori da hori muturra, hori ausardia. Ondo zaindu dezagun gure ilargia. Eta ariketa puntuagarrikin bukatzeko, datozela Urretxu Zumarrako taldeko. Aralarko kanpetan bazkan ari diren 3 ardi, zarete. Mendizale batzuk entzun dituzue Aralarko pisten inguruan eztabaidatzen. Aralarko kanpetan bazkan ari diren 3 ardi dira Maneix, Antxon eta Mikel. Mendizale batzuk entzun dituzte Aralarko pisten inguruan eztabaidatzen. Lehen paketxugo ziren Aralarko sailak. Baina erabaki hauek nola diren zailak. Majo belzten dabiltza hemengo paisaia. Ardi gorrak erentzun ditu hauen builak. Gero atxalden zaldibin manifadagota.
Guze bandotan gauden etzaigu inporta. Erdia bat bestean, erdian porrota. Baina ez dakigu ondo alde edo kontra. Egia esan askorik etzaigu ajola. Bea esango nuke hemen mamia dagola. Ardiaren mamia haze deskontrola. Baino ez berriro erre oiduiko txabola. Guk nahi genuen hitzek norbait jaikitzea. Baina erosoagoa da hemengo pentzea. Normala ote dani gaizki sentitzea. Zaila da suntsitua berreraikitzea. Bueno, HTaren kontra gaude denak. Hortxe konfirmatutzen dira gure penak. Isiltasunen igual ezkera hainpelmak. Berandu datozenak dira okerrenak. Baina tapiak zeukan trenza hori xede. Berak pultzatu ditu hemen pistak ere. Tapia eta bere napia industrian errege. Ta orain guztio bere erabakien mende. Kontrakoei gai honek piztuz sarri txispak. Hori da ez direlako denak sozialistak. Majozik indu baietzara largo bistak. Tapiatu egingo dizkiete pistak. Bitartean jaurlaritzak majo puztu poltsa. Eta beste danontzat karteran ze hotza. Diputazion ere ze urruti lotxa. Auzolana nahi zuten geratu da motza. Bueno, aurrera goaz hemen ze desgaste. Lehen belarrak ez zeukan hainbeste kontraste. Nahi genuke lasaita alba degu pake. Mendiak nahi ditugu berde eta aske. Eta horiek esanda eta talde irabazlea zein dan esan aurretik datozela agurra kantatzea Eneko, Iker Iriarte, Iker Arandia, Mikel, Antxon eta Manes. Beti bueltaka jarraitzen duen bertso eskolen zibari. Zorionak ta besarkada bat urretxu zumarragari. Bikain jardun da gau
gaurriri arte, bertsogintzaren Ferrari, eskerraipu bat bere jarrera, eta balio gidari, nik horrelako jendea nahi det, nere bizitzan gidari. Bikain jardun da gaurriri arte, bertsogintzaren Ferrari, eskerraipu bat bere jarrera, eta balio gidari, nik horrelako jendea nahi det, nere bizitzan gidari. Izan urretxu, izan zumarra, zaldibi edo alegi. Guri bertsoa gustatzen zaigu, bertsoa ez dago geldi. Zeo zer dala ta final aurretan, norbait ezpada ageri. Deskuidorikan ez genuke nahi, baina zuentzat albedi. Berriro pozik etorriko naiz, ta deitu idazuen eri. Aupa Iriarte eskerrik asko, ez aizez gero makala, bat falta gendun tazu azaldu, eskatu gendun bezala. Puntu eta zirtoa, ta gaietan zirkoa, hori gertatu da ala. Malabarista onak algeran, publikok esan dezala. Malabarista onak algeran, publikok esan dezala. Agurreko guztiak hain ziren bromak, zaldi bita alegize herri onak tabukatu da. Seikote honekin zeinen gustura saioarekin. Bai hanka sartze baten batekin, baina ze bixi. Eskerrik asko ta ondo bizi, eskerrik asko ta ondo bizi. Aupa legi, aupa leire, ea gaindegu batera. Orain jauzi egin dezagun, iragarkien atalera. Ezker eskubi jipoitzen dabiltza gure euskera. Etxai antolauta dago, guere antola gaitezen ba.
Atera orain mugikorra eta ireki agenda. Ekainaren 13an euskaltzaleok Iruñera. Pizkundea ezpaida gertatzen, pizkundea egiten da. Pizkundea ezpaida gertatzen, pizkundea egiten da. Entzun gaituzte leire ostolazak eta alaitz sarasolak. Antion nerabe zela bertxotan harritutako idolak. Kasi 30 urte gehiago ditu gaur nere odolak. Afizionek opari forman dakartzkigun parabolak. Beste urte askoz gozagaitzala guztiok bertso eskolak. Eta epaien erabakia hau da. Talde irabazlea, eta hortaz, maiatzen 9 Oñatin jokauko dan, final aurrekon arituko dana, Urretxu Zumarra. Urretxu Zumarrak 16 puntu lortu ditu, 10 ariketa izan die, 3 epaile, beraz guztira 30 puntu zien banatzeko, eta alegikok 14 puntukin gelditu die beraz. Holaxe gaurko kontu, eskerrik asko dandanoi eta laizter arte.